Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur funtzioen eta grafikaen ariketa bat egingo dugu. Ariketa hurrengokoa esaten digu. Pisuaren arabera, hau da, demagun mahatsa batzuk erosten ditugunean, hurrengoa ordainduko dugu. Beraz, behin hau jakinda, datu hauek kalkulatu beharko ditugu. Hau egiteko grafika bat emango digute. Gogoratu, zuzen bat, edo grafika, normalan zuzen bat egiteko bi puntukin balio digu. Jakin behar dugu, normalean pisua eta presioen arteko erlazioa zuzenki proportzionala dela. Hau da, kilo bat 2 euro balio badu, 2 kilo erosten baitugu, 4 euro ordainduko dugu. Beraz, hemen aterako zaigun grafika zuzen bat izango da. Beraz, zuzenakin ikusiko dugu nola emagun 3,6 erosterakoan, 3,6 kilo, izango den bere presioa. Gogoratu, kasu honetan, ardatz dependentea, hau da, isa ardatza, izango genuke kilogramoak, ze isa kilo erosterakoan, i ordainduko dugu. Hau da, kasu honetan, presioa pisuaren dependentea izango da beti. Beraz, bi puntu, hemen gauza bat gaizki dugu. Gogoratu, hemen beti unitateak jarri barko ditugula. Kasu honetan, pisua kilogramoa izango genuke eta presioa eurotan. Parentesi artean jarri eta jazta. 1,5. Esan dizudanez, presioa zuzenki proportzionala dela, bi datu hauek izan da, datu honen pisua aterako dugu eta honekin zuzen bat eraikiko dugu eta ja, 3 hauen datuak kalkulatuko dugu. Beraz, pizkanaka joango gare. Lehen da bizi, 1,5 euro, kilo barkatu, 2,7 euro ordaintzen ditugu. Beraz, 3,6 euro ordaintzeko isa aterako genuke. Beraz, hau datu orain izango itxatekela, isa izango itxateke 1,5 bider 3,6 zati 2,7 eta kalkulailoakin egiten baduzue emaitza 2 izango litzateke. Beraz, hemen 2 bat jarriko genuke eta 2 puntu hauekin zuzen bat lortuko dugu. Beraz, da bizi 1,5 kilo eta 2,7. Hemen izango genuke, gutxi gora bera, hemendik izango genuke, hemen izango genuke lehen puntua eta bigarren puntua 2 kilo hemen. Izango genuke 3,6 gutxi gora bera hemendik, hemen izango genuke bigarren puntua eta 0,0 puntutik, 0 kilo erazten badugu, presioa logikoki 0 izango da, zuzen bat eraikiko dugu. Eta izango genuke. Ez da beharrezkoa bakuntza hau egitea, esan dakoa, 0 kilo erosten badugu, bere presioa logikoki 0 izango da. Beraz, 2 puntuak hauek izango itxateke. Beraz, 2 puntu hauekin, zuzen bat eraikiko genuke eta jakingo genuke, gutxi gora bera, noan dagoen puntu bakoitza. Bera oin pisua 3,6 kilo denean, gutxi gora bera, hemen izango genuke, enbarko duguna izango itxateke, hemen zuzen bat, eta justo, puntu honetan, horizontalki egin behar dugu beste zuzen bat. Beraz, hemen izango genuke zuzena, hemen izango etxateke honen presioa, eta esan behar dizuet, hau ez dela oso zehatza, ze hemen ikusten duzuenez, hemen puntu hau justo, ez da hemendik fan, horregatik askoz zehatza izango etxateke dana horrela egingo bagenu. Baina, karo, holan askoz luze hau da. Beraz, hemen izango genuke 3,6 eta bere presioa gutxi gora bera, esango genuke 5,4 dela gutxi gora bera. Gutxi gora bera, esan dakoa. Hau kalkulago jaukin egingo bagenu, ikusiko genuke ez dela justo 4,5. Igual apurtxo bat gehiago da apurtxo bat gutxiago izango litzateke. Presioa 9 euro. Presioa 9 euro, gutxi gora bera, izango genuke hemen dagoela. Beraz, hemen lerro bat egingo nuke horizontala, eta justo, zuzena topatzen duen lekuan, hemen vertikala egingo dugu. A ber, hortxe. Gutxi gora bera esango genuke, 5 euro dela. Osa, 5 kilo barkatu. 5 kilo, gutxi gora bera.
Eta azkenik, pisua 6,5 kilogramo denean, hau da, gutxi gara bera, hemendik, azken izango genuke, gutxi gora bera, gutxi gora bera izango genuke, 2,5 izan da, gutxi gora bera igual erdia, izango genuke, dela, 11,5 gutxi gora bera. Esan dakoa, grafikak egitera ez da oso zehatza. Hobeto ingo genuke, dana matematikoki egingo bagenu, ikusiko genuke zenbakiak asko zehagatxago direla. Baina askotan eskatzen digute holan grafikoki egitea, edo denbora justu baldin bagaude azterketan, holan B egin dezakegu. Gogoratu, hau ez dela guztiz beharrezkoa, 2 puntu ditugulako hemen, eta 2 puntu hauekin zuzen bat eraiki dezakegula, eta beste bideo baten ikusten duzuenez, hau horizontalki dago, dana vertikalki jartzea berdin esango etxateke. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.